Aristides Caballekol, 1811–1889. Organoa, orkestra oso bat da. Esku trebe batek dena eska diezaioke. Dena adieraz dezake. Hau agertzen zaigu Honoré de Balzac idazleak La Duchesse de Langeais liburuan. François-Henri Clicquot ospetsua bezala, Aristides Caballekol organo egileen leinu ospetsu batekoa da. Bere familiaren jarduera 18. mendean hasi zen. Iraultza frantsesa zeharkatu zuen eta 20. mendearen hasieran amaitu zen. Musika tresna egile gutxi harrotu daitezke musikaren historiaren lortu izanaz, konpositore eta interprete handienen pareko ospea. Edo beren instrumentuak urteek aurrera egin ala nabarmenago ikusten dira. Antonio Stradivarius, mota honetako eraikitzaileen arketipo ezagunena badugu bibolinen munduan edo sokarizko instrumentuetan, organoak antzeko irudia du Aristides Caballekolen izenean. Jean Otardekin ezkondu ondoren, Montpellierreko Berrier kalean kokatu zen Dominique Caballekol. Organo eraikitzailea. Eta antxe jaio ziren Vincent Caballekol, 1808ko urriaren 9an, eta 1811ko urriaren 9an Aristides Caballekol. Lekitxoko organoa egin zuena, alegia. Gaiak eskualdetik, Frantziko Gaiak eskualdetik zetorren familia. Non eule, xume bat bizi izan baitzen, Jean-Pierre Caballé 1700 inguruan. Bere semeetako batek, Joseph, Toulouseko fraide domingotarrekin hartu zituen botoak. Eta gero Jean-Esprit Iznarrekin organo eraikuntzan ikasi zuen. Jean-Pierre Caballekolen seme zaharrena, Gabriel, seme bat izan zuen, Jean-Pierre izenekoa. Gabrielen heriotza goiztiarren ondoren, Joseferen agindupean organoak eraikitzen ikasi zuena. Osabak eta ilobak batera organo batzuk eraiki zituzten eskualdean. Eta laster, Jean-Pierre Espainiara joan zen bere karrera jarraitzera. Jean-Pierre hau, 1777an, Marie-Françoise Colekin ezkondu zen Bartzelonan. Eta 1770an Toulousera joan ziren bizitzera. Espainiako ohiturari jarraituz, beraien aurrak bi gurasoen izena hartu zuten. Caballé, frantsesa, eta Col, Kataloniakoa. Beraz, bien abizenen lotura daukagu, Caballé, Col. Gurasoen abizenen batura. Aristides izen konposatu horren zeinua da. Bere egoera zibilekoa ez dena. Baizik eta gero, bere arrazoi soziala bihurtuko dena. Caballekol Père et Fils, 1828an, 1859an, Aristides Caballekol Fils, Lekitxoko organoaren izen plakak azaltzen diguna, eta 1856an, Aristides Caballekol et Cie, eta azkenik Aristides Caballekol. Frantziatik Espainiara edo Espainiatik Frantziara etengabe botata, batzuetan gerra baten ondorioz eta beste batzuetan iraultza baten ondorioz, Caballeak alternatiba horietan diru galera sentikorrak izaten dituzte. Azkenean, Toulousen finkatu ziren, 1827an. Horra hasten da abentura Aristides gaztearentzat eta bere anaiarentzat, beren aita Dominikari jarraitu baitzioten organo lan anitzetan. Toulousek, Urban Bitrik, bultzaturik, industria nazionala sustatzeko elkartearekin eta politenikoan harremanetan den eskola irakaskuntza hobe baten baliabideak eskaintzen ditu. 1826an arte eta lanbide industrialei aplikaturiko geometria, matematika, mekanika, irakaskuntza baten sortzailea. Aristides gazteak 16 urte zituenak klima egokia du bere adimenaren gaitasunak zehazteko. Jean-Pierre Thomas Bosguigot protestantearen irakaskuntza bereziaz baliatzen da.
Toulouseko fizika irakasle izendatua. 1827an. Aristides Caballecolek Félix Borel Politeknikoaren aholkuak ditu oraindik, eta 1822az geroztik Zubietako eta Galtzadetako ingenieria da. Bera arduratzen da Garonako ohearen sakontzeaz eta Toulouseko zubi handiaren sendotzeaz. Félix Borelek Aristide Caballecol gaztea bere lankide Charles Mallet zubi eta oinektakoen ikuskatzaile dibizidonari gomentatzen dio zeinak Toulousen 1823ko martxoaren 7an. Zientzia Akademiak jada ikusi zuen zerra zirkular baten berri ematen baitio eta patentatu gabeko asmakizun moduko bat konsideratzen du, baina jarduna onartua da eta bere karreraren hastapenak bultzatzen ditu. 1830ko abuztutik goiti, tokiko bizitza politikoa Jacques Barrens Garona garaiko prefetaren esku utzia da, bere adiskide Adolphe Thiers ministroarekin harreman hoberenak dituena. Bere laguntza ematen dio Caballecol Père en Fils enpresari. Dominikeren proposamenez, batzorde bat osatu zuen 1823 urte hastapenean. Bera buruzela eta aurreko urtean asmatu zuten Poikilorg izeneko tresnaren kalitatea aztertzea arduratu zen. Pariserako bidaia, iniziatikoa, hastapenekoa, berehala erabekitzen da. Caballecol tribua, hiriburu hau konkistatzera doa. Thiers jaunaren kultur politika asmoek bultzaturiko mugimendu orokor batean. Ambizioa. Karreraren hastapenetan, bere harremanak jotzen ditu musikalak Rossini edo politikariek bezala Thiersekin. 1823an Parisen beste lan batzuen artean, 1851an nabarituko da Saint-Denis organoa. Interesgarria da, tresna berezi honetan ikustea zer egiten duen, bere sortzailearen jeinua, hitza ez da indartzuegia. Bere aurrekoak, aurkikuntza mekaniko eta pneumatikoaren metaketa, eta gauzatze materialaren kalitate harrigarria. Halako distiraren ondoren, badiru iriara ere, 1856an Madalenaren organoak evoluzioan garrantzi handiagoa izatea. Caballecolen estetika eta 19. mendeko organoarena. Handi hau, eraiki aitzin gure gizonak, Europa zeharkatu zuen bidaia oso formatzaile batean. Hemen akatzaz behatuz, beste nonbait kualitate berriak ezagutuz. Parisko Madelenen, beraz evoluzioa osoa da, naiz eta fabrikazioaren alderdi batzuk gogoratzen dute Saint-Denisek. Beste bere karpenek, organo erromantikoa irauli zuten, eta beste instrumentuek eragin handia izan zuten César Franck, Charles-Marie Widor, Alexandre Guilmant, Louis Bierne, Camille Saint-Saëns eta Eugène Gigoux bezalako musikagileengan. Organo soinu mundua azkenik sinfonikoa hazten da izaten. Odi tresna denona, denbora orkestraren paraleloan evoluzionatu zuen. Bere orkestrarena erabat berreskuratuz, garaikide romantikoak, zigilu multzoaren beroa, aldakuntza indartzuak, erraztasunez lortutako intentsitatea, medioaren argitasun handia, baxu astunegiak eta gehiagizko zorroztasunak menperatuak. Gainera, eta mendea hor dago, organista virtuoso gisa nabarmentzen da. Kontsolak laguntzen dio bere jokoari, aukera ematen dio, hala ere pianista baten pareko bihurtzen duen esekuzio erosoago batek, antzina organoaren kontsola nabaearen aurrean gaude. Ez da gure hitza, leku guztiak seinalatzea kontzertu gelak, katedralak, Caballecol batekin apainduak izan ziren. Pixkanaka, Bogigar kalean, Lekeitioko hemen daukaguna han egin zen, eta men hiribidean gure postariak negozio moderno bat eraiki zuen. Haren produktuak mundu osoan eraiki ziren. Egongelako organo txipitik Saint-Sulpice edo Notre-Dame de Paris bati ematen zaion ardura bera jasotzen da industria garaikoa. Bere garaiko teknika guztiak erabiliz, baina oraindik ere
ondo egindako lana maite duen artisauarena, da haren errealizazioa, perfekziotik hurbil. Argi dago, horrelako eskakizun bat, zaila zela finantza plana, Kabaiekolek behin baino gehiagotan porrot egin zuen eragozpenetan amaitu baino lehen. Bere harremanek eta ospeak obrarik handienak ekarri zizkioten, kalitatea, bere fabrikazioaren apartekoak, sari ugari jasotzeko aukera eman zion bere estetikatik sortutako mugimendu musikalak. Aldiz, 20. mendera arte, emeki metamorfositazatutako korronte sinfonikoa. Esan daiteke bera dela, sinfonikotasun errotik asmatzen duena, organoan. Franken obrak sortzeko baimena eman zion, noz eta gero Olivier Messiaen. Hala ere, kantonatzailea litzateke eremu jakin batean. Eredutzat hartu zela pentsatuko ez balitz Bach interpretatzeko, bere garaian berreurkitzen zena. Organistak izan daitezela alemanak, belgikarrak, iberiarrak, frantzesak, Widor, Sanzen eta Gigut denek erabiltzen zuten argitasuna bere sororitateegatik irakurgarritasuna miretziz paradoxikoki. Agian, Brahmsen orkestra gogoratzen duten jolasak elkarren ondoan jartzea, baina polifonia hori orduan koloreen kontrastean kontrapuntu nabariena ikusten zen ura zen. Frantziako organo klasikotik sinfoniko orduan pieza arkeologiko gisa hartu genezake. Soinuaren ezaugarriak, Kabaiekolen agian beste edozeinetan baino, gehiago empirismoaren edo zientzismoaren arteko alkimia delikatua da. Oharronek, beraz, alkimia hori, tresna batetik, bestera eta ez zela berdina izan frogatzeko helburua ezartzen du. Ez da gutxiagotik ere, oditeria, tutuak, mekanika, haizeteak, arazak, nabetako ontzi akustikoak, diren elementun ezberdinen arteko kombinazioan iztasunak ez du soinu ezaugarri bat definitzen uzten, orokortasun asko baizik. Eta hauek, inola ere ezin dira definizio bakar batera iritsi. Kabaiekolen soinu, kabaie zenarremazteek hau eta ura bezalako soinua dute. Ez baitago Kabaiekolen soinu ezaugarririk, baizik eta manufaktura horrek tresna sortu dituen bezain beste. Kabaiekoleko organo bakoitzak berezitasun gehiegi dituela baiezta dezaket. Bai harmonian, mekanikan, hitzegintzan, elizan espazioan, edo eraikuntza garaian, estetika bakar batera mugatzeko. Zaila da, Saint-Denisen instrumentua eta Charles Moutenen lehen organoak paraleloan jartzea. Naiz eta Kabaiekoli zor zitzaion oditeriaren estok guztia bere ondorengoarentzat oraindik tailerrean irisgarria izan. Azkenik, Kabaiekolek bizitza osoan bere faktura hobetzen saiatu ondoren beti aurki ditzake benetako tresna batean antzemandako asturetatik diferenteak diren elementuak. Nik hemen deskribatzen saiatzen ari nazenak. Bere izaeran alderdirik aipagarrenietako bat, bere kultura da eta musikarekiko eta musikekiko maitasuna. Harremanak beste guztiekin garaikideak edorugarriak ziren konpositorekin, baina Frankekin partekatutako baskari egon bat, baino haratago edo Widor, Liszt edo Pauline Biardot. Pauline Biardot grinatsu entzuten duen gizon baten jakimina dago. Pauline Biardot zeinentzat organo txiki bat eraiki zuen. Gaur egun ere zaila da Kabaiekoli bere lekua ematea. Bere aurkariek oraino badira, 19. mende bateko ordezkaria baizik, ez dut ikusten harengan bere laudioriak. Bere obren edertasun altzuak, liluraturik gabe. Beren zentzu kritiko apur bat galtzen dute. Bere garaiko gizona erabat izan zen, nagusi, ingenieria, matematikoa, fizikoa, akustikoa, kimikoa ere. 19. mendeko zaletasunik ederki eskonduz formazioa, ikasketak, gogoeta eginez,
ikaskete guztioi irabiatuz. Baina haratago egiten jakituria paregabari esker, bere musika ikusmena bere garaikideak izanik, bere garaitik harago doa. Gu, txobinismorik gabe, gaur egun gizatearen ondarea arduratzen gara. Eta hau da gure ardura, Lekitxoko Kaballekola. Kompositore, interprete, eraikitzaile trinomio horri erreparatuta, hona hemen adibide batzuk, Kaballekolen organo ospetsuak. Parisko La Madeleine, Camille Saint-Saëns, organista. San Clotilden, César Franck, organista. La Trinité, Alexandre Guilmant, organista. San Sulpice, Parisen, 5 teklatu eta 100 registro baino gehiagoko organo monumentala Vidor, Dupre erabiliak. Parisko Notre Dame aldatu izan bada ere, 1878ko jatorrizko egituraren zati handi bat mantentzen du. Besteak beste, Biarna izan zen bertako organojolea, Notre Damekoa. Santo Juan de Juan, Albert Dupré, Marcel Dupreren aitak jotzen zuena. Eta bar. Bere enbaixadorerik oberenak musikariak dira. Europako merkatu bat sortzen da, baita transatlantikoa ere virtuosismoa bultzatuz. Kaballekol zelatan egon zen etengabe eta talentu gazteak babestea. Bidorren ondotik, Guilmant, Biarne. Fogue bera, bere bizitzaren iluna barrenenean arretaz jarraitzen zituen. Marcel Dupreren aurrerapenak, non Kaballekolek berak dio. Aur miraria, enfant prodigé. Beste zenbate zituen babestu, horretarako entzuketak antolatzen dizkie bere organoetan ederragoak edo besterik gabe, bere muntaketa lantegian, Lefebvre Lekitxoko organoarekin 1850an egin zuen bezala. Bazekien musikariek bihurpenenean itzultzen ziotela bere instrumentuen errepertorioa osatuz. Musika tresna berriak, hizkuntza berria behar du, dio Bidorrek. Hona hemen hizkuntza berria, Guilmant dio. Gero Bierne batek lehen organoko kontzertista internazional handiak zeharka besten du munduan. Kaballekol Europako organorako lehen egilea da. Guilmantek esan da, eta ere gehiago, gure garaiko lehen organo egilea, Theodore Dubois esana. Baina gatoz harira, gaurko protagonista, monumentala, Lekitxoko Kaballekola. 1854 urteko Aristides Kaballekol Fields organoa. Aristides Kaballekol enpresak eraikitako lehen organoa Euskal Herrian ez ezik, estatu osoan ere. 1854 urteko Lekeitioko Aristides Kaballekol organoa historiarako lehen mailako referentea dugu organo erromantikoaren estetika horren barruan. Lekitxoko Jasukundeko Andre Mariaren Basilikako organoa hiriko kultura ondasun garrantzitsuenetako bat duzue. Kalitate bikaineko tresna bat dugu. Estatuko organoaren historian etapa berri bat hasiera ematen diona. Iraultzaile oso. Jose Javier Uribarren, Lekitxon jaioa eta Bordel eta Parisen artean banatzen zuen dirutza zuen bankari paristarra, izan zen Lekitxorako tresna hori erosi zuena. 1881tik aurrera Uribarrenek bere jaioterrian finkatu zuen udako egoitza. Hemerotekara jotzen badugu, garaiko ehunkarietan eta argitalpenetan agertzen zaigu maiz Lekitxoko organoari buruzko informazioa, non ezinbesteko iturriak izan dira organo bikain honen historian zuzenketak osatzeko. La Revue Gazette Musical 1854 urtekoa, Le Menestrel Parisien 1855, George Smith Nouveau Manual Complet de l'Organiste 1854 urteko La Esperanza egunkarian, La España egunkarian, bestalde Aristides Kaballekolek idatzitako hainbat gutunetik
beste gauza askoren artean dakizkigu hauek. 1853ko abuztuaren 23an, Aristides Caballecolek proiektu bat bidalitzen du Lekitxoko Santa Mariako kabildora. 54 notako bi teklatuko organo bat eta 20 notako pedal bat eraikitzeko. Hankakoak ez luke joko propiorik izango. Tresna horrek 22 joku izango lituzke eta besteak beste 25.000 libera balioko luke. Guztira 1.458 tutu ditu. 1854ko ekainaren 26an, arratsaldeko 7:00 Parisko Bogigak kaleko 84 eta 86 zenbakietako Caballecol tailerretan bertan Lekitxorako tresna berriarekin entzunaldi bat egingo zen. Lefebvre Beli jaunak Parisko Madelen Elizako organistak eskaintzen du entzunaldi hori. Kronika bat dago garaiko egunkarietan. La Madeleine Lefebvre Beli taldeko organistaz gain, beste organista bat oso garrantzitsua dena agertzen da berarekin batera ekitaldian. Bere izena Prosper George Simon. Eta hau da, Caballecolek egin zuen bere lehen organoaren organista, Parisko San Deniseko organista. Beraz, daukagu Lefebvre Beli San Sulpizeko organista eta San Deniseko organistak biak ematen dute lehen entzunaldia organo honekin Parisen. 1854ko irailaren 7an, Caballecolek beste gutun bat bidaltzen dio Uribarreni. Jean-Bernard Thiemann mekanikoa eta Charles Carloni harmonista, Lekeition organoa instalatzeko bidaliko zituztela jakinaraziz. 1854ko irailaren 13an, Jose Javier Uribarren udalarekin bildu zen, garaiko udalarekin. Basilikako koruan organo berria jarri behar zutelako. Organo berria iritsi zenean, udalak bere instalazioaren gastuei erantzun zien. Uribarrenek horretarako eskaintzen zituen beste 2000 erreal. Ordezteko behar zen guztian. Eta 1854ko abenduaren 5ean, Lekitxoko alkateak ofizioa egin zion Markinako alkateari, Juan Jose Etxebarriari organoa ikusteko baimena eman ziezaion. Eta ordezkoa utzi zuen, berak zuzentzen zuen eskolan. Aristides Caballecol lehen obren zerrendan, Aristides Caballecol organuek eraikitako organuen zerrenda bat da, baina baita egindako konponketen edo beste leku batzuetan jarritako organuen zerrenda bat ere, berri konpontzenak eta barkar. Hor ere agertzen zaigu maiz Lekitxoko Caballecol organoa, esanez 1854ko urtekoa dela. 1863ko irailaren 22an, Juan María Blas de Altuna organista izendatu zuen udalak 3000 errealeko soldatarekin. Eta bitartean Juan Jose Etxebarria parrokiak eta 1860ko urriaren 9an Altunaren funtzioak mugatzeko oinarriak ezarri ziren. Hurrengo urtean, 1861ko apirilaren 4an, Jose Javier Uribarren hiltzen da Parisen. 1863ko irailaren 12an, Juan Jose Etxebarriak organo jotzaile plazari uko egiten dio eta honek oposizioa egin zuen Altunak. Lortu zuen plaza, baina handik eta gutxira hil zen 1868ko ekainaren 12an, 40 urte zituela. Jose Javier Uribarrenen iloba, Pascual Abaroa Uribarren, osaba bezain Lekitxoko ongile izan zena, desegindako Agirrebengoa Fils Uribarren, Bordel eta Parisetako Uribarren eta Fia, eta bere anaia Juan Luis Abaroa Uribarren bezala, Abaroa eta Fia sortu zuen, hau ere Parisen. Lekitxon egin zuen lanik garrantzitsuenetako bat, parrokiako basilika zaharberritzea da. Eta handitzea izan zen. Besteak beste, zaharberritze hori 1883an gauzatu zen. Hurrengo urtean, 1884an, Pascual Abaroaren kontura, Caballecol etxeak 1854an eraikitako organoa desmontatu eta aldatu zuen. Kostua 6.950 liberako izan zen. Ez da kontuan hartzen aldaketa horren irizmena. Gerokoak, 1910ko abuztuaren 22an, Ferdinand Prince 3.000 pesetako aurrekontua egin zuen. Berrikuspen orokor bat egiteko eta geroago 1930an Gasteizen bizi zen Juan Melcher
Alemaniarrak ura ukitu zuen transmisio bidezko pedal erregistroak gehituz eta pertsianazko itxitura baten bidez konsola aldatuz. Era berean kontsola hau aurreratu zuen eta baita ere teklatuak neurriz aldatuz. Funtsezko ekarpenak. Alderatuz agian, organo klasikoa lotu genezake orkestra barrokoarekin eta organo romantikoa orkestra erromantikoarekin. Beethovenetik abiatuz eta Berliozen barrena, Wagnerren orkestra sinfonikoa izatea, Mahler eta bar. Hori da lortu zuen Aristides Caballekolek organoarekin. Sonoritate berriak, adierazkotasunaren garapena eta timbreen homogeneotasuna. Caballekolek organo jotzailei bide berri batzuk eman zizkien. 1850etik aurrera bakarrik agertu ziren organoari zuzendutako fresko handiak eta organoan garatuko den espiritu sinfonikoa. Caballekolek ahalik eta gehien eskaini zuen nolabait Cesar Franki bere garaiko instrumentuen interprete berriari, txasmaribidorreri, bia genero sinfonikoak sortzailea ditugulako organorako. Forma musikal guztiz berria bere garaian, organo munduan. Artista bikaina Aristides Caballekol, teknika sendoa, belarri sintetikoa, jakin handia eta bere izaera handinai eta integratzailea. 25 urterekin zirkulu erudituetan mugitzen da. Berrikuntzak proposatzen ditu, aurrerapenen puntuan, kutxa adierazkorrak, teklatuak tipo perfektu baten auspoa, garai hartan industrializazioa. Aristides Caballekolek eutzi egin dio oreka delikatua ekoizpen ugariaren eta eskulagintzaren kalitate maila handia. Haren bultzadarekin familia enpresa sortzen da eta organo tresna bat oso modernoa, dotorezia sustatuz eta eskulanen kalitatea, zabalduz, iritsi zen mundu osora. Bere instrumentuek soinuan adierazten digute, boterea, garbitasuna, homogeneotasuna soinuan eta egonkortasuna. Garaiko marketinean eta komunikazioa aitzindaria bazen Caballekol, hala ere da, artisaua darrai bere ariman. Organo sinfonikoaren diseinua. Tresna liturgiko, barroko baten organoa makina sinfoniko erromantiko bihurtu zen. Flautotzaren odiaren soinu aulari berriro ekin zion bere hormei. Batez ere azpietan, lodiera handiago emanez, 50 kilogramotik, gehienez, 16 hankako alakoan, 180 kilora pasatzen da. Hemen ditugu lekitxon, bi dorre horietan, aldamenetan, flautotza 16koak. Printzipio harmonikoa berez ez da oraintzuko aurkikuntzakoa, baizik eta Caballekol jaunari dagokio aplikazio regular oso baten mailara eraman izanaren oherea. Aurretik, egindako saioek ez zuten inoiz soinuaren oinarrizkoaren zortzidunekoa besterik hartu, edo lehen harmonikoa, bere metodoa erabilera seguru eta zuzenera edatzen da odiak duen aire zutabearen zatiketarik sortzen diren soinu guztiak. Erregistro harmonikoak, flita harmonik, txirula harmonikoa. Orkestra hotz imitatiboak, aingerua hotza, boaz zelest, trompeta harmonikoa, turutak harmonikoak, eta aldaketa dinamikoak albidetzen zituzten oihartzunen espresioaren kutsak. Sartu zituen, espresio kaxa oso garatuetan etengabe egiten ziren hobekuntzek, dimentsio berri eta dinamikoa ematen zioten organoari. Honen harira, lekitxoko organoak. Aurkeztuko digu orain, gorkak, banan-banan, bere kualitate timbrikoen dien soinu batzuk. Orkestra organoaren astapenetan gaude, lekitxoko organoan. 8 hankako txirula harmonikoa. Eta 8 hankako zeharka txirula. Eta bere aldaerak, 4 hankako oktaba harmonikoa. Eta 2 hankako oktabin harmonikoa.
Lau txirula harmonikoak ditu, lehen teklatua bat, 8 hankakoa, eta bigarren teklatuan beste 3, 8 hankako bat, 4 hankako bat, eta beste bat 2 hankakoa bat ere. Orkestra bera imitatuz Lekitxoko organoan, mihiak leialak, 8 hankako fagota oboea. Zortzi hankako trompetak. Eta bere aldaerak, 16 hankako trompeta. Lau hankako klarina. Bost trompetak batera. Sokarizkoak, sokariak, 8 hankako aingeru ahotsa. Zortzi hankako biola. Zortzi hankako itsasolatua Undamariz. Zortzi hankako bioloia. Lau hankako tapadillo edo estaltxoa. Hamasei hankako bioloia.
Mutazioen edo misturen artean ditugu bi hereneko hankako dozena. Bi hankako kinzena. Eta 3 lerroko betea, karrilloia. Haize freskoa sartzen organo musikan, Kabaiekolek orkestra laukotea erabili zuen, non erregistru geraleku hauek aurki genitzake lekitxon. Lehena, nagusien koruak. Txirulen korua. Soken korua. Eta mihizkoen korua. Azeduruntzia. Kaxa espresiboa lekitxoko organoan erdian dugu, kaxa nagusiaren barruan. Oso efektiboa, non bere lehiatilak aurreruntz eta bi aldameneruntz, alboeruntz, zabaltzen baitira. Kabaiekolek familia guztien erregistro sorta osoa ematen dio gorputz horri, eta kutxa espresibo adierazkor batean gordetzen du. 17. mendeko estatuko oihartzunen kutxak edo 18. mendeko swell box ingelesak bezalako mekanismoek erentzia. Pedal baten bidez ireki eta itxi daiteke, jatorrian kollarazkoa izan oizena, frantsesez cuillère, eta kontsolaren eskuinaldean kokatua 3 posizioetan, irekia, erdi irekia,
eta itxia, eta ondoren baskulakoa izaera. Igarotzen da, pedal a bascule, kutxa ireki eta izteko kontrol progresiboagoa albideretzen zuena. Kontsolaren eskuinaldean edo erdian, hau da hankakoaren gainean. Berrikuntza mekanikoak. Charles Spachman Barker. Sortutako makina pneumatikoa implementatu eta datu zuen, bai eta hobekuntzak ere Cummensek. Sartutako airearen elikaduran baliatuz, organo jotzaileari organo handietan laguntzen zion, exekuzioa erraztuz. Barker makina erabiltzeak albideratzen du organo eraikitzaile eta organo jotzaileak giza mugetatik askatzeko. Organoaren tamainari, antolamenduari eta koplamendu edo loture ahalmenei aurre egitea. Barker palankak instrumentu handiagoak jotzeko aukera eman zuen pianistiko eran. Note mekanikak albideratzen dio, jokalariari, tonu ekoizpenaren kontrol zehatza izatea, virtuosismo bat garatzea albideratu ziren. Sartzen jakin zuen printzipio horiek hobetu zituen. Mekanismo zehatzak eraiki zituen, bertutetzuei bete-betean adierazitako aukera eman zieten, eta zalantzarik gabe askotariko soinu paleta eta timbre kombinazioak beroak eta eskuzabalak. Musikagilei aukera eman zietenak, musika forma berriak. Hori bereziki ikus daiteke idatzitako hainbat tokata ugarietan. Leon Boelman, Charles Marie Widor, Louis Vierne eta abar. Kasu askotan, bizkarreko positiboa ezabatzean eta errezitatiboa zabaltzean, organo klasikoaren teklatuetako bi, kabaiekolek musikagilei musika tresnetatik haratago joateko aukera eman ziren. Teklatuek oposizioz eta kontrastez funtzionatzen zuten, organoa positiboa, oihartzunen teklatua, funtzionatzen duen tresna bati ñabardura infinituekin metaketa bidez. Berriak sartzean, erregistroak, txirula harmonikoa, gamba biola, eta mieterako, hau da, miskoetarako akoplamendu pedalak, aldaketetan malgutasun eta lehuntasun handiagoko tresna bihurtuz. Lorpen handienetako bat, kabaiekoleko organora eraman zuena, soinuaren eraikuntza zen. Malgutasuna eta espresioaren bitartez tonu volumenaren mailaketa eta gehiketa itzulpen gintza bat bilakatuz. Soinua delikatutik, goxotik, hasi betetzeraino iritsiz, tuti, kretzendot eta diminuendo handiak erakutsiz. Tonu larriek haize handia behar badute eta prezio txikian tonu zorrotzak gutxirekin konformatzen badira, baina konprimituago. Ez bada ez da ezinezkoa denak presio berdinarekin durundiaraztea. Baxuak beren baldintza naturalak indartzuegiak dira gainekiko eta zireak izateari uzten dio homogeneoa. Horixe gertatu zen beti kabaiekol leraino, baina teklatuen edadura guztia elikatzen duen presioa ere. Kabaiekol beraz presio diferenteko auspoa sortzen ari da, nahi diren presioa kopuru berean, gain jarritatako depositu sorta baten bidez, balbula erregulatzailedun hodi elastikoen bidez elkartuta. Elikatu egiten diren batak besteari esleitutako presioa ezin da aldatu eta ezin da haizerik gabe gera daiteke bat bera ere. Alde zorrotzak soinuaren distira eta garbitasuna irabazten du. Baxuekin beraz, jada ez dago mutazioak. Erantzi behar zaizkio arekin gaizki urtzen zirenak.
soinu garratz bat ateratzen zen garaian, geratzen ez zena ez argalago. Eta ez da gehiago, jaten ematen duen haize bera eta miak. Eta laia, bikoitzeko eta balbula bikoitzeko sekretuak daude. Eskatzen duten joko handien basuak haize ugariegoa emanez. Hainbat presio maila konstantetan haizearen hornikuntza guztiz etengabeak, erregistro baten barruan eta erregistro talde ezberdinen artean ahots ezin hobea ahalbideratzeko. Hornitzaileak organoi aire elikadura konplexuagoa eta egonkorragoa posible egin zuen. Ez bakarrik idazketaren garapena baizik eta dibertsifikazioan ere bereziki. Akonpainamenduetan formula arpegiatuak lezajokize errepikatutako akordeak, alegia ordurarte hainbat akorde sortzen zituzten intziriak, tutuak sortutako soinuaren desberdintasunak aire presio etenerakin iristen denean. Hoiek ekidin, presioaren garapena lortzen du kabaiekolek. Kabaiekolek teklatuak lortzeko loturak asmatu zituen, akoplamenduak, eta mien edo misturen deiak ere. Haize sekzio zatituak, balbula sistema independenteak eta pedalontzi autonomoak eraiki zituen. Haize kutxa zatituek behar adina haize hornitzen zuten. Aldi berean, hainbat erregistrotan haize kutxa bat erabiliz. Eta nazketatako jokoak edo misko deiak izeneko erregistroetarako haizeteak sartzea ahalbideratzen zuten. 19. mendea baino lehen ez ezagunak. Kombinazio pedalak aurrerapen eztabaida izena izan dira. Lehen organistak ezin zituen teklatuak lotu soinua etengabe. Hori da pedal horiek egiten duten zerbitzurik handiena organistari. Entzuleako hartu gabe, teklatuak edo eta hankakoa batu edo bereiztea. Teklatuen eta hankakoen akoplamendu pedalak edo loturak, teklatuak elkarren artean lortzeko pedalak mihisko taldearen edo mutazioaren taldearen sarrereko deiak, pedal osagarriak, tremoloa edo dardara bezala, erregistroen igorpena edo kenketa, asmakizun horiek guztiak organistak laguntzi zailerik gabe, erregistrazio aldaketa azkarrak egiteko aukera izan zezan, egiten ziren, batez ere eta horrela autonomoagoa bihurtu daila organista bera. Akoplamenduak eta deia kombinatuz, gero adibidez krestendo bat egin liteke pianissimotik fortissimoraino, bertaratuen beharrik gabe. Krestendoa modu progresiboagoan ulertzen da, erregistro gehituz, baina kabaiekolen konzeptuan geruzaka da. Lekitxoko organoak bigarren teklatua eta lehen teklatua lotzeko lotura du. Eta lehen teklatua eta hankakoaren arteko beste lotura bat du ere. Era berean, hauetako mihisko deien artean lau ditu. Bigarren teklatuan mihisko dei orokorra. Lehen teklatuan 3 dei ditugu. Zorrotzen deia.
Baxuen deia. Dei orokorra. Azkenik, tremolo edo dardara deia ere du. Diseinu timbrikoa, organuari orkestra sinfoniko baten koloreak eta ñabardurak emulatzeko aukera ematen zioten erregistro kombinazioak sortu zituen. Frantziako organo eraikinean ordura arte ezezagunak ziren, ahots familien lanketa eta fruitua. Zer esanik ez, estatu mailan hemen, Espainia osoan, eta Euskal Herrian zer esanik ez, ezin olako aurkikuntzak aurkitu Kabaiekol lekitxora etorri arte. Txirula eta trompeta airez hiperpustuta, joko estuko paleta oso bat, mutazioak eta mihizko joku solistak, Kabaiekol konprometitzen zen bere odietarako kalitatezko material garestiak eskatzera. Sarritan musika osotasuna lortzearren etekin bat sakrifikatuz. Material horiek soinu uniformea sortzen zuten instrumentuen artean, eta organoetan idazten zuten konpositoreek ere koherentzia zuten bere erregistroan. Maisua zen tutuen familia ezberdinak orekatzen, miskoak, txirulak eta mutazioak bezala, eta aldaketa dinamikoak onartzen zituen timbre aldatu gabe. Gainera, haize biltegiek nola funtzionatzen zuten birdizeinatu zuen, toinu hautsezin eta koherentzia sortuz. Nota luzeagoak, motelagoak edo adierazkorragoak intonazioak galdu gabe jotzeko aukera ematen zuena. Organorako literatura irauli zuen, guztiz. Garaiko konpositoreekin Lefebvre-Belly, César Franck, Guilmant, Saint-Saëns, Widor, Biarn eta bar. Zer esanik ez, hemen, gure estatuan eta Euskal Herrian batez ere, konpositoreen artean ditugu Usandizaga, Guridi, Urteaga, Beobide, hainbat eta hainbat. Beraien aholku iradokiei jarraituz, bere makinak instrumentuak une oro
egokitu zituen. Organoari zuzendutako sinfonia sortzeko inspirazioa eman zuen. Une hartan, erabat berria zen forma musikala. Interpretearen bai teknika digitala eta hankakoa aberastuz, musika tresnak inspiratzen du artista. Eta artistak musika tresna ohorazten du. Orain, hitzaldia bukatzeko, joko dizuet goian pieza bat, Charles Marie Widorrek idatzitako bere 5. sinfoniatik tokata.
estado muy bien, ¿eh? Es lo mismo, vale, hacemos bien. Bueno, kaixo guzti berriz. Eskarrak eman nahiko genizkizueke, Legitxoko organoko lagunen izenean, gerturatu zareten guztia euski, eta nola ez, Aitor eta Gorkari eskainitako masterclassagaitik daukagun altxorron buruz. Egia esan, zirujaba bezala deskribatu digute gure organo hau, eta jakizue, hau udako hasiera besterik ez dela, udan zehar ere kontzerturen bat edo eskainiko damen, organoaren erabiltzea bideratzeko, eta gonbidatu egongo zarete ere bai kontzertuetara. Besterik gabe, mila esker guztioi.